eta 9 urte ditut. Ni Ana deitzen naiz eta 9 urte ditut. Ni Irati deitzen naiz eta 9 urte ditut. Ni Maki deitzen naiz eta 10 urte ditut. Experimentu bat egitzera gatoz. Materiala. Irina pilo bat. Ura base berdi. Kolorantea. Zelan egiten da? Lehenengo irina bol batean sartu. Ondoren ura bol berdinera boka eta nahastu. Azkenik kolora